Euskal Herrian ez dago besterik. Badakizuen Miluseko zakuan 30.000 eurotik gora dutela bai. 30.000 euro! Bai, badakigu 30.000 eurotik gora, bai. Ezin gara kaletik joan? Urduri gaude? Ezin gara kaletik joan, Antxon eta biok ja etxean gaude. Jendeak uste durago gainera zakua gu daukagula. Guk banatzen dugula. Guk banatu ingo dugu, baina ez daukagu, ez dara magu soinean. Eta gero timbri eso etxeku, eta ze pasa dilaski zerraitik etzenien banatu zakua atzo gure mutilei Pablo eta Rubeni? Enaini. Bueno, ez zutelako zuen erantzun. Enaini, batera. Geratu zineten, bueno, erakusten Pablo Ruben, saio, ze Miluz etrebiek zarien, ze lehiak idonak zareten, 6. eguna dagoeneko, dirutxue pilatu eta 709 euro momentuz. Eta ikusten da, Pablo, ez da? Iritsi eta hortxe geratzen garanin batera dukitzen dugunean, zeo zer egin lehikela igual, eh? Bai, zazerroa baina. Bueno, zengoz doa? Ongi, ez, Ruben? Bai. Ruben, gogoz? Indartxu? Bai. Venga, ongi etorri, Gerrik asko. Beste bikote bat, Pasaiako herriti dator notizia. Eta udane, notizia izango da, herrian, ez da? Bai. Horitu duzue, famaren zama jasaten azizarete zuek ere? No, indik. Esan, ez, aurretik ere famatuak ginen gu, han lurralde horietan, ez da? Bueno, Miluzen ere ari zarete bidetxoa egiten, 3. saioa gurean, eta ez alperri gainera, bidean 236 euro pilatu baitituzue. Gero dago zakuaren kontua hor. Bai. Ze itxura, ze tankera hartzen diogu? Bueno, bidea egin behar dela horra iristeko eta hori. Horrena egin behar da, finalerainoko bidea, eta gero finalera helduta ere zakua lortzekoa. Momentuz 236 eurorekin, zer egingo dugu bikote? Bazkaritxo bat, eta gero jute bada pixkanaka goraka, pentsatuko egu. Horrengoz, zakua irabaziko bagenu, 2 bazkaritxo igual, eta 3 eta 4 eta menu osoa eta jatetxe bat jarri martxan. Akaso hori izango da kasua? Animo bikote zorte hon? Gerrik asko. Gure bikote berria Eider eta Ander Miluze gaztiek, datoz Eider Ander 18 urte. Bai. Eta urtean hasi zari eia unibertsitatean. Aurten bai. Gazteizen, Eider? Eta bertan ez zari, eh? Bertan bai. Ze ondo. Ze urte honak dako ziren aurretik Gazteizen. Oso gustora. Seguru, Eider zaik azten zari? Hori da, horren arabera. Ni Euskal Filo. Orduan urte honak. Bai. Ander zaik azten zabiltz? Historia. Ze interesgarri. Ze interesgarri, Ander zura punti gero neuri emon. Eta holan bagu ez alkarre elikatzen. Bueno, ze intentzioarekin zatozie, Eider Ander? Irasteko. Beti. Ondo. Zer zabiltzie, Miluzeta ikusten gauero eta puntiek hartzen eta... Bai, noizkoika gelditzen geha, pixuan ikusteko. Bai, ikusteko, Bai, hombre. Afaldu atera eta ikusita. Ze ondo. Oso ondo, afizioak, Eider, zeitxezu, ikastaz gain. Dantza, oain arte euska dantza egiten ibili naiz, baina urten flamenko apuntatu nez, Gazteizen. Fusioa, oso ondo. Eta oso gustora gila esan. Zendo, Anderzuk? Bueno, mendia eta... Trikia jore... Trikia jore bai? Oso ondo. Zenot bai. Erto, eta animatu zarete Miluzera. Miluzera. Eta ez dakizu gu, ze pozik hausen zuek hemen egotigaz. Zerrik asko tartziarren. Gehiakide honak, publiko zoragarria Elorriotik. Elorri xon Zutani, bildar, triargi, Miluzeta, guaze! Erantzun eman da. Sei erantzun posible, sei bokal ditugu zuentzat. Azteko, hortxe, gaurko erantzunak izango direnak, A, E, I, O, U, U. Kontuz, U eta U. U, hori da. U. Nola esaten da, Pablo Ruben? U. Oso ondo. Pablo, erantzuten hasiko gara, Gain. eta puntuak biltzen batez be, guazten den fra. Izki hau itxatxi edo ez itxatxi, hor dago koska. A. Oso ondo. Greziarrek epsilon deituko diote guk berriz, eta zuk bat idazten duzuna, erromatarrek beste modu batera egiten zuten. I. Maite zaitut ingelesez esateko, lehenengo hau idatziko dizut. U. I love you. Jode. Marion Cotillard aktore frantsesak urari esaten dio. O. Kalabaza esateko honekin bakarrik nahikoa duzu. U. Kalabazan A. A. Vinil honen B aldea asko entzungo dugu, aldatu eta jarri beste aldea. A. Oso ondo. Morse kodean puntua eta marra. O. A. Jode, tío. Bai. Dena orain bizkor proba honetan, kalabaza az soilik osatzen baita, baina ondo, 5 sartu baitira, 50 puntu bikote. Ainhoa Tondone, hasiko gara leian gaur eta erantzunak hortxe ditugu, erantzunak emanda daude, guazten puntuak biltzen. Denpora, galdera hau asmatzen espaduzue, publikoak hause egingo du. Oso ondo. Antxonek galdera egin eta ez diozue erdia ondo entzun.
Anginarik duzun ikusteko, medikuak ahoa ireki eta hau esateko esango dizu. A. Baloia teilatuan duen bakarra da. I. Ez I. Ez, nik bi ditut. A. U. Pello reparazek hause esan digu E-O-A, E-E-O. A. Oksigenoa behar dut. Emazkidazu horrelako bi mesedez. O. Osondo. Zubero noa asteburu pasa eta maletan sartu dut poltsa bete. I. Morseko dean 2 puntu. A. I. Mortxeko ere errepasatu da, mi luzera etorria da aurretik, baina alere 6 sartu dira, 60 puntu beraz. Egiteko den zerrenda. Ja, hori da. Notak, musika, Solfeoa, mortxeko planetak, vale. Gauza asko, Erton, Esan. Eiderrander, hasiko gara? Niri ulertu diazue dena den, ez da? Ah, Oh, ah. Eiderrander puntuak biltzen hasteko momentua da, zuentzape bai. Urduri? Bai. Badaukazu, aholkurik? Aholkurik, urdurik dauzen... Hartu arnaza, beti, eta bota, Bale, Eider, guazan denpora. Nola zen abesti hura? Epo itaitai. Lautelatu abestian ez duzu aurkituko. Eperran, bai. Elbide elektronikoak bilduta emango dizu. A. Paradoxikoa izan arren opila hitzak bakarra du. O. Uranioa dut izena, baina jende guztiak horrela ezagutzen hau. U. Xabi erroman bizi da eta matrikulako zati urdinean izki hau darama. I. Etxearen lehen silaba niretzat bakarrik da. E. Morse kodean 2 puntu eta marra. I. U. Gospela abesten hasi naiz eta hauxe erabiltzen dut Happy Dayren aurretik. O. Bai. Ondo! Oh, happy day! Mortxeko dean berriz ere kale egin dugu, baina lata guztiz ere, 60 puntu bikoten. Zonota, hor momentu batean publikoa ere aipatu da, eta nik zerbait sexia esango banu esaterako publikoak egingo luke ez da? Adibidez, ze lehiakide lirainak ditugun. Zamba, guztu. Horrela, gauzak egin nahi zara ditut, Ilaski, zu ondo zaude? Oso ondo. Izilik, orain. Noiz egiten zara lagun eurena? Erantzunen mandaren bitartia? Horrela, badukagu mentratua gure artean, Orain, hitz egingo duguk, zuek izilik, Pablo Ruben ezin da zer esan, Pablo gartuko du lekua, noski. Legezarrak gala egintzen baitu, trebea, imintzioka. Batzutan. Gaur bai, akaso? Ikustagun, denbora. Jan. Edan, te, kafea. Zerbitzatu, ura. Bueno, kontuz. Azukrea. Bero? Sakarina. Oso ondo. Ondo. Ia, marrazki bat. Mandarina. Sagarra. Melokotoia, musika. Bikain. Bigarra marrazkia. Karabana. Traktora. Lokomotora. Zehaztu, Ruben. Trena. Zehaztu, Ruben. Zetren. Bagoia. Ja, pues, Esan? vaporezko trena edo vapore trena. Markatu. Zer da? Vapore Egin. trena. Vapore Vale. Ondo, bai. lokomotora. Tazkena? Bai, Pablo, bai! Bai, Pablo, bai! Venga. Pinua. Txiribuelta. Balez. Bai? Bai. Akrobata. Bai. Barri! Apa! Zer zan, bideokua ikusi dunean. Bai, ez da, hori da. Pablo, akrobata ere bai. Baita ere, Txirrindularia, akrobata, denetek egin dute hauek. denetik imarreta. Melokotoia astalarekin edo salbarik. Zalakin. Nik ere. Borduen merezi zuie, 80 puntu. Oso ondo. Pepita eta guzti, ze kristo. Melokotoia azalaken du, ez zuritxu? Ja. Haino hau dan, zuek ere? Listoi altu jarri dute, Listoia oso altu, Baina zuek ere prestauet, Imintzio garitzeko, bereziki Ainoa, Bai. gogora ezagun, antzerki dinamizatzailea ere bazarela. Ezta? Bai. Antzerki pixka bat egin ezagun orduan. A ber. Hartu lekua. Markagailuak ondo gora egiten ari dira eta etengabe. Puntu gehiago behar ditugu noski. Bobikote, denbora. Aurkezlea. sakatu Mikrofonoa. Mikrofonoa. Ja? Venga, Bero. Baflea. Altaboza. Bozgorailua. Bero. Manifestazioa. Balio du. Venga, megafono, altaboza.
Ia, marrazki bat. Erratza, erraztu, eskoba, Ez. mopa, Bai. Opa, hori bai. buah, Ea, beste marrazki bat. txitoa, usoa, egala, egoa, Zer da hori, udane? zaki. Egala, egoa, egan egin, Ez? Imintzioka. Ah. Imintzioka, hori da. bete, pasta, kroketak, Bero? bexamela, Vale. Ikain! Eta marrazkia, bizkor, bizkor. Bainoa. Zer da hori zoria, udane? egan egin egaztia, gandorra. Bai. Gandorra oso ondo! Venga, oso ondo. Egala hemen ez. Hori da, igual gandorrarekin egan ere ingo dute, baina... Eta kroketak, segituan ikusi ditugu, Horrek esan nahi du, zaleak bagarela, ezta? Bai. Ze kroketa bereziki? Udai azpiguana neri. Bale, nien izen pentsatzen herriko taberna bat. Bueno, gomendatu nahi baduzu bat emat, hori ere egin daiteke, Ez dugu spoiler, ez dugu propaganda. Bai, izabiko taberna, oso. Ui, Egin dugu propaganda ere, oso oso. Aupaneskak Laurak, 80 puntu. Eider, Rander, zuek oraintxe... Erakutsi dizu, ia? Bai, kroketak egiten ez du ikasi oraindik ez, da? Ez, joanik ez. Bueno, taperrean eraman, Mopa pasatu da, Eider. Bai. Vale. bai? Bai. Bueno, eta imintziokan hor da trebea hemen? Ander. Ander, zoragarri, bartu lekua. Momentuz, puntu mordoa pilatu duzu eta, erantzunak eman da proban, ondo hasi gara, jarri dezagun bide beretik. Hortxe kontzeptuak, denbora. Diaboloa, jojo. Bai. Jojoa, oso ondo. Telefonoa, telefono zitzegin, mobila, bideollamada. Bai, bideodeia, bai. Bai. Oso bizkor, Ea marrazten, Pianoa, gofrea. Bai. oso ondo. 50 segundo. Aupanderren? Denbora dago, Ander. Bota, zapata, galtzerdia, zapata den da, Zer da hori? etxea, Bai. Beraz? Zer zapata zutie? etxea, Ez. Ze zapata? botak, Ez. Ez. abarkak, Ez. alpargatak, a ber, Ia, berriz hasiko gara. Lotura egin. etxea, zapatak, Vale? Beraz? Ze zapata? zapatatxoak, zapata Ez. etxea, Etxien zer? zapata den da, Ez? Etxean. Etxean Eider zer? Ze zapata? etxiko zapatilak, Ai! Zurri, Ander. Ai, marrazki honarekin. Bai, Anderrik Ematen jatzekin zion zer gogo laguntza gehiago bat adierazi. buruepe, bai. Zondo, etxeko zapatilak, txapinak, guretzat ere, bai? Erto, beste 80 puntu. Bide batez, etxeko zapatilak mopa bezala ere erabili daitezke. Bai. Moparik ez badaukazu, horrekin pasa. Horrek bai, horrek borroitu dunek ziren eta. Horrek bai. Harrapatzen du horrek gautxa, Bai. Ondo, hitz eskutua. Ze plazer ematen digun onelako lehiakide honez. Bai. Inguratuta goten garen nien. Venga, Pablo Ruben, erakutsi. Ahoz. Erakutsi ze maila daukagun gaur Miluzen, eta ia, puntosko, pilatzen ditugun, guazan denbora. Merkea. Garestia. Goizean. Arratsaldean. Jan. Gozaldu. Gozaria. Bi segidan. Paso. Etxean. Egongela. Armairua. Platera. Kontzeptua. Altzaria. Oso ondo. Vale. Euskalkia. Bizkaiera. Paso. Jan. Makarroiak. Zaporea. Gazia. Torri, Pablo, ondo. Zentzumenen artean baitago, dastamena. Horixe behar genuen dastamena, garestia eta altzaria sartu dira hori, bai? Beraz, birekin 40 puntu bikote. Eta neska, hitz eskutua, zeuentzatare gordeta ditugu hor, zazpi berba, ia zenbat asmatzea ditugun, sorte on, denpora.
Afaria, Gosaria. eguerdian, Bazkaria. amabi, Matxak. arrautza, Dozena. Oso no. mozteko, Labana. estutxean, Kuterra. bestea, Uraizeak. Hori Bai. paso. Ilaski, Serrano. martxoan, Urtebetetzea. Bikain. aurrean, Atzean. zaborra, Bota. non, Zabarrontzean. Edukian zian. Ondo! Zema gustatzen zaidan, lehiakirik datozenien nire Wikipedia irakurrita. Hori da, martxoaren bederatzian bete bezituen urteak. Eta zoi zoriontzeko moduan gaude gaur ere. Bostekin 1 puntu, bikote. Ondo. Eider eta Ander zegoen txanda. Bazuez? Bai, Egin duzu, Ander? Bai, Zezer, bai, zezer bai. Frogau dugu eta... Zegoen arteko konexio hori bilatuko dugu, Guazan denbora? diskoa, CD-a, zaharra, viniloa, bai, Bikain. tostadan, mermelada, berdea, gurina, guakamolea, aguakatea, Oso ondo. ibilgailua, kotxea, ospitalea, ambulantzia, Oso ondo. Garri. paso. Estutxean, arkatza, elkartu, artasiak, paperak, pegamendua, paso. Ai, oso ondo, Gainean, azpian, bai. Komun, ai, Ondo, grapagailua. grapagailua, Bai, ondo. Oso fin. Zuek ere, Lau sartu baitira denera, 80 puntu, bikote. Eta puntu zaparra da eskuratuta. Honela daude markagailuak 170 puntu. Pablo eta Rubenek 240 puntu. Ainoak eta Udanek 230 puntu. Eiderrek eta Anderrek. Frigoren berbak. Ez da inor, Parkatzeko azken aldi honetan, Ba, momentuz atzetik aldeak oso txikiak, Pablo Ruben, baina konzentratuta egin beharko ariketa. Venga, guazen, zorte den denpora. Erasoa. oldarra, Erre Lizarraga Ergoienen. kastiratu, Erasoa. oldarra, Erre Lizarraga Ergoienen. kaskaldu, Atondu, konpondu, markinan. kastiratu, Ainoa. Erasoa. Oldarra. Erre Lizarraga Ergoienen. Kaskaldu. Atondu, konpondu, markinan. Gainiberatu. Erasoa. oldarra, Erre Lizarraga Ergoienen. kaskaldu, Atondu, konpondu, markinan. nabartu, Erditu. kastiratu, Eider. Zein egin, erasoa? Lastima, demorazkanpo azken utxun hori Udanek akatsa egin da, erreboterik ez du hartzerik izan, beraz. Nagoa taula honetan punturik ez da banatu. Bigarren taula. Ainoa, zeu hasi? Adi danok, berrebotarako be bai. Denpora. Taldea. Eltzaburua. Taldea. gurena, Eider. Taldea. andana, Eztabaidatu. izkamizkatu, Kirtena. Baboa. tximua, Taldea. andana, Eztabaidatu. iskamizkatu, Kirtena. Baboa. eltsaburua, Mardula. Arratian. tximua, Pablo. Taldea. andana, Eztabaidatu. izkamizkatu, Kirtena. Baboa. eltsaburua, Mardula. Arratian. pirriña, Taldea. andana, Mardula. Gurena. Gurena, horixe behar bai genuen, azkenean andana sartu da errebotean, Rubenek 10 puntu beraz. Iderrante eder. Eutxi, alba da, guazen denpora. Ergela. Babua. pirripita, Ergela. Babua. pikaina, Pablo. Ergela. Babua.
Artakamara. Ergela, babua. Lorriña. Ainhoa. Ergela, babua. Kuia. Desira, guraria. Lorriña. Ergela, babua. Kuia. Desira, guraria. Pirripita. Eider. Ergela, babua. Kuia. Desira, guraria. Opa. Gurpila, Ainoan. Bota Eider. Pirripita. Ondo. Zerbaiten zatirik onena. Pikaina. Pirripita ere sartu baita, zuek hasi eta zuek bukatu, hirurekin 30 puntu bikote. Zenbat urtu egitasun izate ditugun guk egunero Milusen markagailuak tribuaren berpaketa gero. 140 puntu, Pablok eta Rubenek. Ainhoa Udane 240 puntu, Eider Rander Rosondo 260 puntu. Urduritasun asko bizi izan dugu tartean, Pablo eta Rubenekin. Azerikotea, Eta gaur, 6. saioan, iritsi da azkena, analisi bat egingo bagenu, Pablo, ze gertatu da? Zer ez, argi pasa deula. Bueno, ez da analisi txarra. Egia esan, final asko jokatu baitituzue, denera, 709 euro ere pilatu ditugu. Zakuak ies egin zizuen aurrekoan eskuartetik, erantzun zuzen bakarraren faltan, baina tira, asmoa bizikletatxo bat erostea baitzen, 709 euroek lagunduko dute, edo? Gaur zulatu. Bueno, Pablo Ruben baina erakutsita, txapeldunen leku hartuta, ze txapeldun kategoriaskoak izan zareten. Ze moduz Ruben, bigarren buelta hau, Milusen? Ongi, oso gustora. Bai, froga ezberdinak eta oso atsegina. Ze ondo. Bueno, Pablo, zerekin geratuko gara, ondo pasatu, baina esperientzia ederra. Guretzat, Bai, eta oso gomendagarria. bikaina, zuek hemen izatie, eskerrik asko bidatzez. Bikote, mil esker. Milusen, jarrai ezagun aurrera, denok ere ondo gaude. Bai, Baita, larrialdietara joan beharrik ez daukagu. Momentuz. Egingo dugu geldialditxo bat Usansoloko ospitaleko larrialdi zerbitzuetan, zebertara joango bagina Euskaldun izate utxagatik, baditugu hor abantaila privilegio batzuk. Esaterako, komuneko atean, hause irakur daiteke, gazteleraz puerta corredera dion tokian, Euskaldunontzat ate gidariduna da, alegia. Euskalduna bazara, jarriko dizute gidari bat, ate ondoan. Bereziki larri bazabiltza, esango dizu, etorri hemendik, zabaldu, sartu barrura. Ate gidariduna, korredera gazteleraz besterik gabe, gidariduna euskaraz. Hau bidali digu, Josean Pagolak, eskerrik asko. Ba, eskerrik asko Josean eta besarka handi bat Usansoloko ospitaleko langilei guk lagunepe badakuz, giro oso euskalduna dago ospitalien, eta batez de gaixorik zauzienak eta gau ikusten momentu honetan musu handi bat hori! Badakigu eta jarrite goten dela Miluse eta irribarren bat edo beste... Eta besarka bat, ate gidari guztiei ere. Noski, ofizia, galtzen ari da. Hau pasuek, animo, lasterre ederto danok. Bigarren fasera, honek bai ederto. Honek bai ederto. Hain hau dane, veteranoak zarete. Eredua emoteko prest, noski. Euskal Herri osuen aurrien. Bale. Eider Rander, zer? Etorritu zelkatu. Bai, hor... Ametsak betetzen. Pisuan sartutako ordu horieketan abaritu dira, Bai, Elkarlana, oso fin, denak ere. Baina orain, markagailuak gutxean jarrita, puntuak. Bilatzen hasi barra dugagu berriz ere. Definizioak, Ainhoa Udane, Debora. Gutako bakoitza, Ainhoa. Partaidea, partidea, pertsona. Pertsona, hori da. Gauza batetik geratzen den seinalea. Badakizu Udane, seinalea beste modu batera. Bai. Hor gauza bat zegoen, orain seinale badago. Zer da hori? Hori da, aztarna. Tokillakin batetik ezin dela pasa dioen seinaleak adierazten duena. Debekua. Bikain. Historioak atalka kontatzen dituen generoa. Atalak, Ez. atalak eta demoraldiak. Telesaia. Hori bai, ez horregatik, lurrak eguzkiaren inguruan egiten duen igidura, eguzkiaren inguruan lurrak egiten du, zer? Translazioa, errotazioa, translazioa, bi mugimenduak ikasi genituen eta. Eta gogoratzen zara? Baina, jarri Hiru, egiten. 30 puntu! Ondo! Asko gustatzen zait hori, Oso astronomo geratu datzulako. Errotazio translazioa. Lehiaketa bateko aurkezari izateak hori du ona. Hau zen.
zenekien, sentitzen dut. Nik ere ez, baina disimulatu egin dezakegu. Eta gure privilegioa. Eider Ander, zuek ere prest? Definizioetan, etxetik eta ondo? Gitxi hau. Gitxi hau? Bueno, hortarako gaude, laguntzeko. Ia ba, denbora. Txanogorritxoren, Amonaren eta Otxoaren bizitokia zen eremua. Basoa. Basoa. Naturan gertatzen den zer nahi gauza. Fenomenoa. Fenomenoa, zu bezala. Saskiratze bat sartzen ez denean jokalarien arreta jasotzen duen fenomenoa. Ez da saskira sartzen, orduan dator Eider, Errebotea. errebotea bikain. Pilotan erreboterako beharrezko egitura lodia. Horma. Horma, prismaz edo ispiluz osaturiko optika tresna. Optika tresna, bai? Pelidoskopioa. Ez! Existitzen den bat? Baina ondo. Probatu? Prismatikoa. Ez! Periskopioa. Ron zuriz, lima urez eta azukrez eginiko koktela. Mojitoa. Ez? Koktela. Caipirinha. Ez! Beste bat. Bota. Ez dakit. Lastima. Daikiria! Eiderrak hau bai. Daikiria hori bai, Eider. Hau bai. Hau pasue, 40 puntu! Ez dut batu segula, daikiri bat. Bai, errez. Oso? Errez. Bai, ez da. Oso Errez. erratz, Bai, hidratatzi gauzena da. Be. Eroglifikoak. Prest. Hain hau dane, erakutsi, eroglifikoetan zetrebiek zarien gaur B. Ospatuko dugu daikiri bat hartuz, nahi duzu, Badator lehenengo da, denpora. Nor da zerbitzu horren Onuraduna. oso ondo. In eta jan, azken aldian hau agertzen zaigunien, kontrako kontzeptua Hori da. eskatzen dugu. Ofaren kontrakue on. Ura duna, irakurri egin behar genuen, onura duna, bikain. Publikoak ere ospatu du txundituta. Guau, bizkor, ondo. Oso ondo, ia bigarren etxekuek edo udanedan azkar hauek, guazen denpora. Nongoa da bezlari hori? Kopeta, esan nahi. Izen bat behar dugu, nor da? Koa. Ia... Koa baderantzunaren zati. Ia... Iakoa baderantzunaren zati. Iakoa. Poloniakoa. Bota, bueno. Jared Leto, aktorea. Leton, ia, koa. Letoniakoa. Bai, ezagutu egin behar. Laguna dugu, lagun osan dia. Ikusten du saioa aldiro. Zarka bat. Jara Bai. dinetu hori txalo bero bat. Igual ikusiko du, tu. Bai, aurreko nostalgun gizonan berazan. Egia, bera, antzebilen. Tolosan zebilen. Laguna oso gatorra jare. Hirugarren eroglifikoa denpora. Norena da liburua? Eraiketak egin, venga, guazen. Erena, HG, zera, HG, Venga, HG egin. Atxagarena. Vale, oso ondo. H eta G. HG, are gaitxik aldatu, atxaga, erena, ekenduta, erena, atxagarena. Txagarena, oso ondo. Daikiri osoa, baina... Osoa, ez bi eren hartuko ditugu. 60 puntu zuentzat. No. Bale, atxagaren fan, Igual hasiko da horrela sinatzen liburuak orain, Bernardo? Atxaga, eroglifiko bat. Izan leike, bueno, ja... Egia da. Libururik ez, Bai, ez da. baina irakurri beren liburu zoragarrizek. Eider eta Ander, eroglifikoetan zemuz? Gaizki. Bai, Gaizki, bueno, Ze gogorra. base ondo. Saiak, Jolas egingo dugu orduen. Venga, guazen, denpora. Lehenengoa. Askotan bisitatzen dut. Ondarrua. Bale, Ba, eskerrak. James Bond bekenduta ond, ahoa, H, ordezkatu erregaitxik, ahoa, arroa, ondarroa. Broma zen orduan. Ezkara ona eta. Bigarren eroglifikoia sartatzen den denpora. Zer edaten duzu goizetan? Bai, Fusio, fisioa. Infusioa. bai. Izkiaren barruan fusioa ikusten genuen eta infusioa. Ikusi zu, Ander? Bai. Fusioetan aditua? Ez. Infusioetan. Ez da ere. Letretakoa gea. Gitxi hau. Ondo! Ja, jendeak egiten du, goizean infusio bat. Niri sartzen dit gogoa berriz ere lotara bueltatzeko, infusio bat hartuta. Lotarako beto. Bai.
relax bat. Bueno, Miluze bakoitzak ikusten, dinot. Nahi duzuena. Bueno, nahi zuiena, Hirugarrena, denpora. Oso indartsu dago gure, Aitona. Bale. Ton. Aiton, na. Sodioaren ikur zeinu kimikoa, oso ondo. Ez omen ziren abilak. 3-tik 3, 80 puntu. Bain abilak denak, Eta indar guztiak ondo prestatu, adimena ondo zorroztu, Miluzeko eskua badatorreta bi esaldi ezkutu, sekretupeko bi esaldi, eta zuen lana izango da, indusketan aritzea. Bi esaldi horien atzean, ze gordetzen ezkutatzen ote den asmatzeko, puntuak. Bai, galdera bakoitzeko 10 puntu, galdera zuzen bakoitzeko 10 puntu eskuratzeko aukera badakizu errebotea, hemen guztiok jolas egiten dugu, eta batez ere, komodina jokoan. Sokatiran Esaldia ezinbestekoa bero. eskatzen duenarentzat. Ainhoa eta Udane lehenbiziko eskua zuentzat, eta hause esaldiaren itxura, honela hasi dator lehenbizikoa, enuntziatu ere badu noski, Irati filmean kontatzen da. Irati filmean kontatzen da, ala dio enuntziatuak. Haupa Irati, eta 3. Zeinu biztut zaizki guazteko, 3 letra jokoan. Ainhoa eta Udane, zein itxasotan dago Bermudako irukia, Sargazoen itxasoan edo itxasoilean? Sargazoen itxasoa. Zuzen. Zondo. Eta H letra gortatzen zuten ikur iberikoiek. Bigarren errondara eginda. Beste 3. Nora doa estudiante tunante, baino hobe nuela ezkondu dioen bertxotako ikaslea, Valladolidera edo Salamankara? Salamankara. Zuzen. T. 3. ere badator. Zaparra da. Zein urtetan jaio zen Paul Urquijo zuzendaria, 1984an edo 1986an? 80an. Ez da zuzena, errebotea, Eiderrander. Zer zuzendu zuen Paul Urquijok 2008an, dardar edo errementari? Errementari. Ai, Ez da zuzena! Automatikoki urrengo errondara, 4. errondara, ikur zaparra da gortxe jarraitzen duta. Nola deitzen diote juduek jangarria den elikagaiari, kosher edo shoyet? Koxer. Oso ondo. Eta A. Bokala eskutatzen zen, ikur horren atzian, eta zenbat eskuratu dituzuen? Irati filmean kontatzen da hori enuntziatua. Ainhoa Udane, aurrera egingo dugu. Bai, beste bat. 5. erronda orduan. B. Autogintzara joz, zer motorekin lotuko zenituzke TDI letrak? Diesela edo gasolina? Gasolina. Ez, diesela. Errebotea Eiderrander. Bi hauetariko zein da Ford auto bat? Puma edo Panda? Puma. Puma! Bikain. Oso ondo. Eta eskuratu duzuen letra? Z. Eiderrander, hartu diozue, tankerarik? Urrengo erronda, beraz. Eta 4. Ikur iberiko piztu dira. Zein unibertsitatek ematen du Pulitzer saria? Kolumbiak edo Cambridgeek? 5 segundo. Cambridge. Kolumbia zen errebotea beraz Ainhoa eta Udanerentzat. Non dago Kolumbia unibertsitatea? New Yorken edo Washingtonen? New Yorken. Bai! Bikain. N. Izkia, eskuratu duzue. Ainhoa Udane, askatu nahi duzu esaldia? Ez. Oraindik ez. 7. erronda beraz. Beste 3 letra jokoan. Zenbat intsektu jan ditzake urtean armak 500 gramo edo 2 kilogramo? 2 kilogramo. Zuzen. I. Bokala. Esaldiko I bokalak, agertu dira. Lagungarria noski, Irati filma ikusi izana. Ikusi duzu bikote, pelikula? Ez, zoritxarrez. Ara, esaldia ikusi duzu, edo askatu nahi duzu, Beste bat. Urrengo erronda beraz. Eta 3. Ze arte estilorek lotuko zenuke Banksy? Kaleko artea edo abstraktua? Kaleko artea. Bai, artilaia etxean joseko du, baina kalean arte
abstraktua ez kaleko artea baizik oso ondo. B, izkia agertu zaigu. Ainhoa Udane, beste bi erronda aurretik, askatu nahi izan ezkero, erantzun beharra dago zuzen. Saiatu nahi duzue? Bai. Bai, dio Udanek, Irati filmean kontatzen da, argita ozen mesedez. Bada aitzulo sakon bat oianaren bihotzean. Zuzena da? Haupa zuek! Bikain, oso Oso komodina! Neskak, bale, ausartak eta lortu dute komodina. Zoragarri! Pintzel guztiak eta ondo zorrozuta, begira, indutsi dute lehenbiziko esaldi hori. Eider, Ander, zuek ere hor txebilizarete, ikusi duzu esaldia? Ez. Gero, atera denean, argitu denean bai ez da. Bueno, lasai, bigarren esku bat ere badaukaguta, zuenetik abiatuta kasu honetan, eta itxura hauxe esaldiak. Eta beste enuntziatu bat. Irati filmean entzun liteke. Hau ere bertan entzun liteketa. Azteko moduan gara. Ba, lehenengo induzketan 2 letra, jokoan. Eider, Ander, estatu batuetako zein polizia agentzia da zaharragoa, CIA edo FBI? FBI. Bai, ondo. Ba, lehenengo letrak agertu dira eta L. Izkiak izango dira. Jarrai dezagun lanean. Beste Nola hiru. du izena, Sua musika taldearen azken lanak gorde genituen beldurrak edo ordu beltzak? Ordu beltzak. Ez. Errebotea beraz, Ainhoa eta Udanerentzat, zein koloretakoa da Sua musika taldearen azken diskoaren azala, gorria edo beltza? Beltza. Ba ez, gorria da. 3. errondara salto orduan, Eider, Ander, zuena da eskua berriz. Zer ageri dira Siziliako banderan, 3 hanka edo 3 beso? 3 beso. No, Hori da, hanka. Berandu ordea errebotea berriz ere Ainhoa eta Udanerentzat. Nola du izena Sizilia eta Italiako penintxula bereizten dituen itsasarteak, Melina edo Messina? Melina. Ba ez, hau, errebote festa, 3 ikurrek hortxe jarraitzen dute. Eider, Ander, zer nahazten da burdinarekin altzairua sortzeko, karbonoa edo magnesioa? Karbonoa. Hori bai, A, bokalak. Agertu dira, A bokala bintzet. Esaldikoa hortxe. 5. errondara egingo dugu. 4 letra jokoan. Grammy sarien garaikurrak zer tresnaren itxura du, fonografoa edo gramofonoa? Gramofonoa. Bikain. N, zuentzat. Irati filmean entzun liteke. Eider, Ander, zuek ikusi duzu, Ez. pelikula? Ba, entzun daiteke bertan, aurrera egingo dugu. Ja ba. Bakarra. Zein detektibe ezagun bizi da Baker Street kalean, Hercule Poirot edo Sherlock Holmes? Sherlock Holmes. Bai, horixe. Oso ondo. Ego naiz ni bere etxien. B. Bera gomidatuta? Bai? Ja ba. Zuek Sherlocken pare nolabait detektibe lanetan hemen? Pistak baditugu, arrastoak baditugu? Oraindik esaldia Oraindik ez. ez. Ja ba, aurrera. Nondik erretiratzean jaso zuen Napoleonek porrotik handiena? Egipto edo Errusia? Errusia. Zuzen. Hau pasuek eta... 4. Agertu dira. Lagungarria hau ere. 7. erronda izan da hau, 8. erasalto. Bai. B. Zein da Simba lehoikumearen aita, lehoi erregea filmean Mufasa edo Scar? Mufasa. Bai horixe, oso ondo. O. Bokala. Eider, Ander, badakizu denera 10 erronda dira, puntuak bilatzen ari zarete, baina komodina lortze aldera, esaldia askatu beharra dago edo saiatu behintzat. Irati filmean entzun liteke esaldia hau. Saiatu nahi duzu, Beste B. Ikur, piztu dira. Nork sortu zuen kode zibila, Napoleon Bonapartek edo Abraham Lincolnek? Bonaparte. Bai. U. Azken erronda 10. soilik falta da. Ez dagoazue argi oraindik. Bai, bai. Osea, Saiatuko gea.
No. Saiatuko zarete askatzen? Beste galdera bat. Urrengo, Bai. eta azken erronda orduan. Ba, 3. Nola izena du Marina Gris taldeko kidetako batek? Pascal edo Ximun? Pascal. Bai horixe. Eta I. Bokala gertu da. Irati filmean entzun liteke. Ja. Kokatu irati filma, denporan eta lekuan. Nola hitz egingo luketen? Hemen saiatu. Bai, oza. Zigorrik ezagota, saiatzeagatik. Erronda guztiak Vale. erre baititugu. Eider, argi eta ozen mesedez. Lagun eginen digu enilo batxoak. Zuzena da? Ez da zuzena! Esaldi zuzena hause. Baitzen lagun eginen dizu ene hilo basoak. Gertu, baina ez dugu asmatu alere txalo bero bat zoragarriari du eta gure lehiakideak. Gerturatu, zareten, bai! Garai hartako izkerak ere lagunduko Bai. zuken, ikusi pelikula, noski, hau guzti argituta gero, eta orain, sokatira, Ainhoa eta Udane, 150 puntuta komodina, Eider eta Ander, 220 puntu. Komodinik ez puntu aldeak, bai, asa gertatzen den sokatirera guaz. Ainhoa Udane ez ebokasiko zareten? Sorto, neskake? Guazen denpora. Nola deitzen da Euskal emakume referentei buruzko aplikazio bat? Emariak. Emari, bai. Eider Ander, denpora. Non jokatuko dira datorren urteko Olimpiar Jokoak? Paris. Bai. Ainhoa Udane, denpora. Nola deitzen da Euskal Herriko objektu tradizionalen diseinu lehiaketa? Paso. Hau, nola deitzen da Realeko entrenatzailea? Paso. Imanol, zein hizkuntzatan argitaratzen da Nos Diario? Gazteleraz. Ez, galizeraz, galegoz. Zein artisaulan egiten da korapilobak eginez? Makramea. Bai. Eta korapilatu zaizkigu hainbat galdera guri ere. 58 puntu. Galduta. Mendutut erdi aurretik. Eider Ander, eutxi puntuei. Denpora, zein izan da urtengo Loraldia Festivalaren leloa? Paso. Mailua gara, osatu atxotitza, asmo zuzen, bide? Oker. Bai, okerra. Ainhoa Udane, denpora. Zer babesteko sortu dute Euskal Herria bizirik plataforma? Ingurumena. Bai, landa eremua. Eider Ander, denpora. Zenbat da zazpi bider zazpi? 59. Bai. Ainhoa Udane, denpora. Zein argitaletxek plazaratu du Maus eleberri grafikoa euskaraz? Komodina. Astiberrik. Erabilita, komodina, atzetik momentuz Ainhoa eta Udane, aurre hartuta nabarmen Eider Ander, animo. Eider Ander, denpora. 1953 eta 1987 artean nongo auzo izan zen Astigarragan? Donostikoa. Bai. Ainhoa Udane, denpora. Zein musika taldeko kantaria da Aiora Renteria? Zea maiz. Bai. Eider Ander, denpora. Zein pilotari izan zen buruz buruko txapela janzten gazteena? Altuna. Irribarria. Zein urtarori dagokio maiatza? Udaberria. Bai. Ainhoa Udane, denpora. Europako zein hiriburutan dago Bud Spencer museoa? Alemania. Berlin dago. Zein da ETV baten ikustera esertzen direnen telebista saioa? Piztu telebista. Oso ondo. Haze saioa. Haze ahotsa besteak beste. Eta hemen denak ere telebistari erne begira. 53 segundo falta. Eider Ander, aurre hartuta nabarmen goazen eutxi. Denpora, nola du izena Bilboko alkateak? Aburto. Juan Mari. Juan Mari Aburto, oso ondo. Ainhoa Udane, denpora. Nola du izena Debagoieneko komunikazio taldeak? Debagoiena. Goiena, Balmasedako basketxok azoka zeri eskenia dago? Paso. Txokolateari, norko gorpuztu du Mari Jainkosa irati filmean? Itziarrituño. Oso ondo. Ikusi gabe ere, izan duguta horren berri. 15 segundo, nahiko erabakita kontuak, itxura batean behintzat, Eider Ander badakizu dena den, puntuak ero euro ere bilakatzen direla. Eutxi euroi orduan. Eider Ander, denpora. Zein da euskara hutsez ikastea albidetzen duen Ipar Euskal Herriko Liceo bakarra? Etxepare. Bai, Bernat Etxepare. Ainhoa Udane, denpora. Erresuma Batuko zein irratitan entzun zen euskara 1957 eta 1956 artean? Paso. Paso. BBC-an izan zen. Zein taldek galdetzen zuen non duzu zauria?
Balerdi. Balerdi. Ruperreko bertsio zoragarria, ero. Ainhoa Udanez, zauria Patrikan bihotzean, bada zauritxo bat. 51 puntu zuek. Eider Rander, 119. Bueno, oso ondo, Eider Rander indartxu sartu dira, finalera sailkatuko dira, baina Ainhoa Udane ja veteranoen leku hartuta, Miluzen ezinbesteko bihurtzen ari zarete, segun zaino gongo aurrengun bebai. Eskerrik asko! Finalean dituzue Eider eta Ander eta Eider, Miluze ezin gazteagoak. 18 urteko langa oraintxe gainditu berritan, etorri zarete xalo esango dugu, oso suabe, bueno, ikusiko dugu, jara bereziki trebeak eta tikitaka, finalerainoko bidea 319 punturekin gainera, Hau pasuek, 319 euro! Hoi dagoeneko, zuenak dira, ez dago txarto, pero besterik da zakuaren kontua, Zorazen ari gara, zakuan, erne, gaur, jokoan, 30.814 euro! 30.814 euro, ia 30.000 euro ditugu jokoan, zientziak edo letrak? Letrak. Bueno, gero danada bat, Gero danada bat, zientziak letrak esaten denin danada bat. Burua bihotza danada bat. Ondo, buruarekin, bihotzarekin, zientziekin, letrekin, euskal ikasketak ikasten, Eider, Ander historia ikasten, eta gaur zientzia kontuak, finalean. Sorteon, eremuak, hau pasuek, biologoa, fizikaria, kimikaria, ondoren azalduko diren pertsonak, biologoak, fizikariak edo kimikariak izan diren, asmatu beharko duzue. Zagunak dira. Sorteon, 1 segundo, denpora. Charles Darwin. Biologoa, bai. Jane Goodall. Biologoa, bai. Baitare. Eluyar, Anaiak. Kimika. Galileo Galilei. Fizikaria. Alfred Nobel. Kimika, esango nuke ez. Bai, kimika. Dian Fossey. Sí, biologoa. Bai. Josean. Albert Einstein. Fizikaria. 55. Ja. Segundu ditugu. Hola, xen. Ikusi, izenak. Nobel igual, pero es que... Ez, Nikola utziko nuke. Holan. Ez dugu aldaketarik egingo. Hola. Bai, holan. Begiratu egingo dugu, biologoen tartean Darwin, Goodall, Fossey, fizikariak, Galileo Galilei, Einstein, kimikariak, Eluyar Anaiak, Alfred Nobel, 30.814 euro egingo dugu aldaketarik. Hola, Ander, hola. Ondo pentsatuta dago? Hola. Bai, holan, bai. Ez dugu. Azken 20 segunduak. Zerbait esan nahi duzu, edo? A ber. Jo que sé. Nire historia aurreko irakaslarei, Dedikatzen honek irakotsi eskuela, Homo sapiens eta Homo Josean. Joseanen irakasgaia izan da, Historiaurrea. eskolan, historiaurrea, 0, iritsi da, A ber. denporaren amaier hori, adi egon dira, klasien, Eider eta Ander, eraia sozetarako balio duen. Honek guztiak, besteak beste, Miluzeko zakuan 30.814 euro ditugu. Eider Ander, Charles Darwin. Kontatu zerbait, Darwini buruz. Evoluzioan teoria sortzailea. Biologoa da. Charles Darwin, naturalista, geologo eta biologo. Ingelesa oso ondo zuzen. Galileo Galilei irudikatzen dugu teleskopioarekin zerura begira. Baina fizikaria da? Bai, planetak eta eguzkia eta hola. A ber. Galileo Galilei, italiar matematikari, fizikari, astronomoa izan zen, fisika modernoaren aita. 30.814 euro, Miluzeko zakuan.
nik badaukat tripan onelako Korapilotxo bat, ez da? korapilo txiki bat. Zuek, ondo? Bueno, a ver, zelan. Nobel sari ezagunak bere omenez sortutakoak dira, Alfred Nobel. Ezagutzen duzue? Bai. Bai, baina... Bai. Kimikaria da, Eider? Bai, ez esango nuke, ikusiko dugu baina ber. Alfred Nobel kimikaria zuzena da? Zondo, suediar kimikaria asmatzailea eta ingeniaria. Beste beste, berak asmatu baizuen dinamita. Jose, tío. Einstein. Fizikaria. Bai, hau. Unibertsoa eta argibide asko eskaini zizkigun Einsteinek. Fizikaria da Einstein, zen? Fizikaria, matematikaria, inoizko zientzialari handienetarikoa zalantzari gabe. Trukakia, ia minutu bat izan duzu helen aldaketak egiteko, ez duzu aldaketarik egin nahi izan, orain trukakia berriro be aukera eskaintzen dugu aldaketaren bat egiteko. Ez. Esta. Ja. Ez. Hola. Orain. Ez dugu trukakirik erabileko. Elkarri eskua eman da. Antxon neupe behar dozu zerret? Bai, ez da. Venga. Bueno, elkarri eskua eman da. Zuek publikoen Lorrio. elkarri esku emon, Garrak bat bai. eginik. Elu jarranaiak. Kimikariak, bai. Wolframioa, aurkitu zuten. Elu jarranaiak kimikariak dira? Datu gehiago. Fausto Fermin eta Juan Jose. Wolframioa, barkatu bai, bakartzea lortu zuten lehenbizikoak. Kimikariak. 30.814 euro. Eider eta Ander. Lagunak zarete ikasturte honetan ezagutu zarete gaiztaizean. Bai. Oi hartzun deizatoz, Eider, Bai. Bilbotik, Ander. Da burutik pasatu zaizuen miluzer etortzia. Papatean, nola. Jane Goodall. Ezagutzen dugu? Gorilekin tebiltzen zen, ez? Tximuak. Tximuakin? Osa, bai. Tximpanze eta holan. Hoi da, tximpantziekin. Emakume zoragarria. Bai. Hori da. Biologoa da? Zondo, ingelesa, tximinoen jokabidea ikertzen eman du bizitza. Afrikan. Manesko elkarri. Bat. Hau dudatan, Dian Fosa, eske... Bai. Fosilak, oza, me suena, apuntetan iguala, pero... Eider zu ez? Zalantza barik zu? Nik ez dakit, hau gehiasen ez dakit. Hau Anderren eskua, ber. Fosilak eta evoluzina, baina, no sé, oza, ez nau... Na, berba. 30.000 euro. Kontu korrontan ez da... Ez deko guz. Ez da sartzen, horrenbeste. Hutsa dago. Txau. Lekua badago. Hori hona, Dian Fossey biologoa da. Eider eta Ander! Gaur iritsi eta zakua irabazi sekula